Kaixo, ongi etorri enpresarian telebistaren elkarrizketa saiora. Dakizuen bezala, Bai Euskari elkartearen proiektua da enpresarean, eta proiektuaren helburua da euskeraz lan egin eta nahi duten enpresen eta profesionalen arteko harremana eta elkarlana sustatzea. Gaurkoan gurekin, Bai Euskari komunitateko entitate bat dugu. Beti bezala, Bai Euskari ziurtagiria duen entitatea. Txukuntzen proiektu ekarri dugu, Maitane Ormazabal Larzabal da bertako arduraduna, eta Bai Euskarari ziurtagiriaren maila gorena du txukuntzenek zerbitzua eta lana euskaraz. Kaixo, Maitane, ongi etorri enpresarian telebistara. Kaixo, eskerrik asko. Bueno, hasteko, konta iguzu pixka bat, zer da txukuntzen? Zein da zure proiektua eta zer eskaintzen duzu? Txukuntzen antolatzaile profesional zerbitzu bat da, eta antolatzaile profesionala zer egingo nuke, nola hitz gutxitan esplikatu beharko banu, jendearen bizitza izango litzateke hobetzea nire nahia, bereziki etxe zein lan eremuetan. Azken finean, nik antolaketa eta ordena erabiltzen detelako erramienta moduan beraien espazioak txukuntzeko. Azkenean hortik dator txukuntzen izena. Eta zerbitzu nagusienak, esan bezala, bai etxe eta lan eremuan egingo nituzke, eta orokorrean, nagusiki proiektuak izango lirateke, ondoren aholkularitza eta baita tailerrak ere. Ezberdintzeko gutxi gorabehera esango nizuke proiektuak izango liratekela, bai kasu batean zenbestetan, nerekin kontaktuan jartzen dira, etxetikan da lan eremuetatikan, beraiek antolaketa eta ordenaren inguruan eduki ditzaketen zalantzak edo sortu daitezkeen gatazkak eta kontatzen dizkidate, beraiengana jotzen dut, ikusten dut han, aurrez aurre zertaz hitz egiten ari garen, gero aurrekontu bat eskaintzen da inolako konpromesurik gabe eta listo, lanean jarriko ginake. Proiektuetan, hasieratik bukaerako zatia egingo nuke, hau da, lanketa fisikoa nik ere egingo nuke, beste batzutan berriz lanketa fisikoak bezeroak bertan egin nahiko luke, eta hor ezberdintzen dut aholkularitza bezala. Hau da, bertara joaten naiz, baina lanketa fisikoa beraiek egiten dute, nik behin bolako txosten bat edo dokumento bat helarazten dieten momentuan. Beraiek, beraien ritmora, beraiek nahi duten modura. Eta ondoren tailerrak izango lirateke, nun ez deten norbaitekin zuzenean lan egiten, baizik eta leku ezberdinetatik, komertzio txikitikan, enpresetatikan eta elkarteetatikan, baita nik ere eskainita, gai bat eskatzen didate bertan jorratzeko, eta hor teorikoagoa edo izango litzateke, eta bertaratzen diran pertsonak, bertatikan arteratzen dituzten eduki horiek, gerora nahi izan ez gero, beraien espazioetan lantzen dituzte edo funtzioan jartzen dituzte. Maitane, lanketa fisikoa diozunean, zer da? Zuk ordena txukuntzen duzula? Hori da. Azken finean jende gehienari kostatzen zaiona, ez? Nagi gehien ematen duen hori. Ze aholkularitza izango litzateke, ikusten dugu zer dago, ni kontatzen dizut gutxi gorabehera nola egin hau eta beste, baina noski jarri egin behar da. Eta jartze hori da maiz asko kostatzen zaiona jendeari. Batetik bazterketa izaten delako niretzako zaterik garrantzitsuenetako bat, hau da, dauzkagun gauza horiek ikusi ea egon behar duten eta ez. Baina lanketa fisiko hori normalki izaten da horrelako nagi gehien sortzen duna orduan ni askotan izaten naiz bide lagun eta baita ere dinamizatzaile. Energia hor sortzen duna guztiaren aurrera eramateko. Ez dakit, aspaldi hontan minimalismoa modan edo boladan edo dago ez dakite batzu diote moda bat baino bizi estiloa dela. Zuk zer diozu horren inguruan? Ni minimalista naiz eta minimalismoa sustatzen dut. Niretzako moda bat izan ditekela onartu beharra dago, baina niretzako oso onuragarri den moda bat. Azkenean bizi estilo bat da, filosofia bat da, gutxiago gehiago da lemape hortan sustatzen dena, nola baitere, eta nik orokorrean nire bezero direnei eta jarraitzaileei, nik definitzen naiz maiz minimalismo komunikatzaile bezala. Benetan, abantaila ugari ikusten dizkio dalako minimalismoari orokorrean bizitzan, baina bereziki antolaketa eta ordenari dagokionean. Besteak beste, daukadan esperientziagatikan konturatzen naizelako, askoz hobe bizi dela bat, eta lan egiten duela, bereziki bizi esan genezake modu orokorrean gauza gutxiagorekin funtzionatzen duenean. Baina noski, minimalismoa simplea da, baina modu berean oso konplikatua da. Ez daukalako araurik, ez daukalako legerik, eta laguntzen zaitu edo bultzatzen zaitu autoezagutzara. Gutxiagorekin bizi behar horrek azkenean behartzen zaitu nola baitere ikustea zein naiz, zer behar dudan, gaur egun daukadan hori benetan beharrezkoa zaitz, eta horrek lanketa oso handia dauka, ez bakarrik espazialki, baizik eta baita ere bakoitzak bere burua ezagutzen.
Hori da kostatzen zaigun askotan, ezta? Barneko prospekzio hori egitea. Egitea. Bai. Eta zein onura ekar ditzake gure etxean, lanlekuan, txukun eukitzea eta antolaketa on bat eukitzeak? Bueno, orokorrean niretzako ongizatea sortzen duen erramienta bada, antolaketa eta ordena, ez da soilik estetikoa den kontu bat. Azken finean, etxeak niretzako kabi behar dute izan, hau da, guk goxatzeko, ez, leku bat, energia berreskuratzeko, guk eran hori bertan lasai egoteko, eta maiz, bezeroak deitzen didatenean, beti esaldia izaten da etxea gainean eroritzen zaitz. Bai? Ez dakit erderakada bada, baina nolaxe esaten didate, etxea gainean eroritzen zaitez. Azken finean izango litzateke ez da nere kabi. Azkenen pixutxu den espazio bat da niretzako, eta ondorioz ez naiz gustora sentitzen bertan. Ondorioz etxe eremuetan goxo sentitzea, eta baita ere maiz familian sortzen diren gatazka ugari ere ekiditeko baliogarri izaten da. Eta lan eremuan efizientziaz gehiago arituko nintzateke eta produktibidadeaz hitz egiten, azkenean jakitea zer dago non, maiz, bulego askotan izaten delako horrelako mirari moduko bat. Desantolatuak dauden lan espazio ugari daudelako, eta gatazka ugari ere sortzen direlako langileen artean, hau hor egon barrean beste hor utzi dezulako, inork ez daki hemengo dokumentua hau nun dagoen, bai, badakizue, maiz gertatzen diren gauza guzti hori edenak. Horretaz gain ikusten dut espazio lan eremu txukun batean da polit batean, hitz egiten ari gerala baita ere aireztapenaz, argiteriaz, estetika kontu batetaz ere, guzti horre denak laguntzen du hobe lan egiten, eta azkenean gure bizitako ordu asko pasatzen ditugu lan eremuan, beraz nik uste benetan baliogarri dela. Lanlekuan adibidez, zein gako edo hartu beharko genuke kontuan, nondik hasi? Lanleku lasaiagoa eta txukunagoa izateko? Ea da, maiz nik lanleku garitan arkitzen deten arazoa izaten da aldaketak egoten dira, bizitzan aldaketak egoten diren bezala, eta ez da egoten transformazio fisiko bat gaur egungo errealitate horretara. Hau da, duela 10 urte baliagarriak ziren gauzak, oraindik bulegoan bertan jarraitzen dute egoten. Horrek kentzen digu batetik espazioa, bestetik ere kentzen digu beharrezkoa dan hori ezin jakin non dagon, zen normalki pilaketak egoten dira. Eta hortik hasten naiz beti bazterketarekin. Oso garrantzitsua izaten da bazterketa, orokorrean, bai etxe eta lan eremuan ere. Zein gera, zer lortu nahi dugu gure enpresa honetan, hori lortzeko zer da behar duguna, eta ez bakarrik digitalki edo pertsonen aldetik, baizik eta espazioan ere ze herramienta behar ditugun. Ze lan mahai behar ditugun, ze altzari behar ditugun, bai? Gauza guzti denak kontutan eduki beharrekoak dira. Eta orduan hori argi baldin badaukagu, beste guztia agian kanpora joateko momentua da. Bai? Hau da, lehenengo ustuketa bat egongo litzateke, bertan daukagun hori jakiteko zer dagon, eta ondoren bigarren prozesua izango litzateke, egokitzapena. Nun jarri gauza bakoitza, zergatik, efizienteagoak izateko, bai, orduan lanketa polita dago egiteko. Baina beti esaten dut jakitea, zer dan beharrezko daukaguna, hortikan bazterketan bat, eta gero ja kokapen garrantzitsu bat egitea. Horreren jakin behar da, ze enpresa garen eta zer nahi dugun, ezta? Norberaren kasuan bezala, azterketa hori egin beharko genuke. Bai, nik uste zalantzari gabe. Ordenak azkenean antolaketa lanketa batek, eta beti bezeroi horrelaxe esaten diet, ez dutela pentsatu behar inoiz soilik estetikoa dela. Nerekin lanean jartzen danean, orokorrean barrukaldeak mugitu egiten dira. Barrukaldeak modu pertsonalago batean, edo barrukaldeak lantalde barruan egon daitezken egiteko moduak, eta guzti hori dena azkenean hausnarketa bat eskatzen duelako, eta hausnarketa horretatik ondorio ezberdinak ateratzen dira, horrexegatik diot. Prozesuak normalki izaten dira horrelako densoak esan genezake, bai? Sakonak, haratago dijoazen prozesuak dira. Zumaitane, okerrez banago ekintzailea zara, ezta? Nola hartu zenuen zure negozioa hasteko erabaki hori? Betidanik izan nahi izan dut, zakit oso ondo esan deten, nahi izan dut ekintzaile izatea, familiko kontu bada, egia esan familian ekintzaile ugari ditut, nera mare oso pertsona aktiboa zen, eta, ordena eta antolaketan niretzako pasio, lan egiteko modu bat, bizitzeko modu bat, balio eta herramienta direnez, eta jendea laguntzea oso gustoko dudanez, duela 5 urte izan zen, aldizkariren batean edo hasi nintzela irakurtzen antolatzaile profesionalaren lan hori edo jarduera hori existitzen zela munduan zehar, eta Espainia eta Bartzelonan dagoeneko funtzionamenduan bazebiltzala, eta informatzen hasi nintzen, 5 urte egiten du,
ofizialki iraian duela 5 urte hasi nintzen txukuntzenekin, eta holaxe, jarri eta aurrera. Bidean, pentsatzen dut izango zenituela oztopo ugari, ez? Laguntzak ere bai. Nola bizi izan duzu bide hori? Bueno, hasiko naiz oztopotikan beti ere eta gerora laguntzak oso garrantzitsuak direla. Oztopo aldetikan argi dagona da nik behintzat azpimarratzen dutena pandemia mundiala izan dela. Azkenean niri pandemia mundialak harrapatu nindun lehenengo 2 urtetan justu, hau da, hasi eta 2 urtetara. Ohikoan edozein ekintzaileek lehenengo 2 urtetan lan asko egiten du gerora bere fruituak hasten denean hartzen, ez? 2 urte, 3 urte batzuk gehiago. Kontua da pandemia mundiala iritsi izanean nik hor lan asko nuela eta bapatean dena desagertu zela. Eta azken 2 urteak gogorrak izan dira ekintzailentzako. Benetan oso gogorrak izan dira. Eta laguntza zerk ekarri du? Aldez aurretikako sareak. Bai, aurrez sortu diren sare ugarik lagundu gaituzte eta lagundu gera kasu askotan gure artean gauzak aurrera eramaten, modu batetara edo bestera. Horrexegatik laguntza aldetik edo jasotako laguntza aldetik azpimarratu nahiko nuke, eta nik uste modu polita dela hemendik egitea. Batetik, Hernaniko udalak daukan Iturola, coworking espazio bat, bertan oso jende interesgarria ezagutu nuen, asko lagundu nindutenak, eta enpresa mundu hau modu oso ezberdin batean egin eta eraman daitekela erakutsi didatenak. Hau da, beste alternatiba batzuk ere existitzen direla, eta benetan oso goxoak direla, eta oso jende interesgarria, bertan sare oso polita sortu zelarik. Eta bestetikan, hauekin lotuta baita ere, Kop Fabrika, bai, oso interesgarria ere bertan ikasitako guztia eta ezagututako jendea, eta beste alde batetikan Emekin programa, Aspegik egiten duen programa dela, emakume ekintzailea sustatzeko eta bultzatzeko, eta hauekin hilabetero egiten dut mentoring saio bat, emakumezko ekintzaile hauei, nire esan genezake nire ibilbidea erakutsi, gertatutakoak pixka bat kontatu, eta azkenean baitaren motivazio aldetikan. Ze ondo Maitane, zenba laguntza, ezta? Guztiekin sare hori lortu izana, ez dakit, zoragarria da, ekintzaile batentzat. Polita. Bai, gainera nik beti gomendatzen diet mentoren saio hauetan ere sarearen garrantzia, komunitate bat sortzearen garrantzia, eta komunitate honek gustatzen dit edo sare hori oso heterogeneoa izatea. Hau da, oso ezberdina izatea. Jende guztiaren gandik dagolako zer ikasi, egiteko modu ugari daudelako, eta nik usten dut interesgarria bakoitzaren gandikan ere gauzatxoak ikasten eta jasotzen jutia, eta gero ja zure bizitzan eta zure egiteko modu hortan txartzia, ez, nola baitera. Bale, mila esker Maitane, gurean izateagatik eta, segi horrela lanean. Eskerrik asko zuei. Eta, ikusentzuleoi, eskerrik asko hor izateagatik, beste hilabete batez, eta hurrengo hilean ikusiko dugu elkar, edo ikusiko nazue zuek. Ondo segi.